Arbizteikion da, eta etxeetako lanak egiten ditu. Eta hau robot da, eta etxerako lanak egiten ditu. Flux holograma ekologikoa da, plaka solar mikroskopikoekin funtzionatzen du, eta ez da... Hau armairu magikoa da. Irekitzen da horrela eta hemen sartzen zara. Buelta ematen du horrela eta aldatzen dizu arropa aukeratu duzuna hemen tablet honetan.